Hadak sortutako Kemena eta bultzada, berdinetik berdinera ederragoa da. Iritzi sortzaile eta iritzi emaile gara, lana heziketa bada. Ederragoa da, ederrantzen hasi ginen, ederranduz joan gara, eta harrezkero lana ederragoa da. Konturatzen joan ginen, Hamarkadaz hamarkada, euskaraz egiten bada. Ederragoa da, beti nahi den norazkoan, Ez doa naize bolada, herri egitea bada. Ederragoa da, sarri ez alda gogorra, neketsua behar bada. baina guztion artean ederragoa da. Izan daiteke luzea, Baina ingurua jada Eraldatzen duenean